Motilorren esakeran, ekatzak itsasoaren erdian hartu daroan txalopa baten irudira egoan bera. Ekatzak urten baino lehen edo zein tokira joateko eskubidea baeukan. Orain ez, orain alzan portura sartu beharko, naita nahi ezean, arri badan. Neure ruz nago ni galduta zinoan, baina dana dala neu zaminez nangoan eskero, emongo neuzkionik orain zamintasun bat mainiziri be. Eta nire susmoak egiak badira, ari min emoteko egiterik handiena. Bera baino neulenago eskondutea izango litzateke, Antoni Gaz. Ta gero Bilbora joan, bera, mainazi ikustera, herritara legez. Egingo ete dot bero-beroan. Eguardiko amabiterdietan, bezetan baino berandutsuago sukaldeko maitxoaren ondoan bazkaitara jarri zanean. Ama esan eban, indianoa eskontzen dala entxondot, amat. Alan dino esem eta zeu, noiz eskonduko zara zeu, angelek. Nibe noiz edo noiz eskonduko beharko, amak. Ez dakit banik, azerratuta daukazu, zeur eskon gehi horita, angelek. Azerretuta badago, aizkiretu leike, amak. Lanbide hori pozik hartuko neuke neure gain, angelek. Hartu behi ba, amak, benetan dinozu, angelek, benetan. Jesus, Maria eta Jose taita San Antonio bedeinkatua. Behin edo behin, behin edo behin. Gaur bertatik hasiko naz lanean, baina Angel, zeuk bekoipekeri batzuk esan beharko deutxasuz Antoniri. Aitak, bai, amak amoan ipinten daben jakiagaz bakarrik ezta jausiko. Masia beharko da, hor masia. Angelek, masi hori be emongo jako.